Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, beste behin urrengo 2 orduetan zuen bisita jasotzeko prest gaude. Egunon Goiuri? Bai, egunon guztioi, ongi etorri gure uharte bakartira. Egunon Mai, zu ere isolatuta zaude? Egunon ekipo, isolatuta bai, baino ez kezkatu, erreza da gu aurkitzea. Uharte galdu honetan gaude, beraz, uinei jarraitu. Ta zergatik hasi gara naufragoekin, 2028ko gaurko egunean Daniel Defoe ingeles idazlea jaio zelako mundu osoan zehar ezaguna izan zen Robinson Crusoe eleberriagatik. Daniel Defoe Erresuma Batuko novela errealistaren fundatzailetzat jotzen da. 1719an argitaratu zen Robinson Crusoeren abenturak, eta bertan kontatzen zituen naufragio baten ondoren hutsik dagoen uharte batera heltzen den gizon baten abenturak. Haren omenez, gure estudioa uharte bihurtu dugu eta gu izango gara gaur naufragoak. Ados, pentsa dezagun benetan entzuleen gandik urrun ez dagoen uharte batean gaudela. Nola etorri zitezkeen gurera? Adibidez, zubi bat eraikitzen. Hori da, zubi imita ezin batekin. 1924an hil zen Châteauneuf-sur-Logan Ferdinand Armodin Bizkaiko zubiaren egia. Arnauden frantziar ingenieri eta industria gizona izan zen. Zubi esekien garapenetan lan egin zuena. Alberto Palaziok diseinaturiko Bizkaiko zubiaren egilea izan zen. Beraz, badugu gure irlara heltzeko modu bat, zube eseki batekin. A ti te lo digo a solas. Puente de Portugal. A ti te lo digo a solas. Nik beste ideia badaukat uharte batera heltzeko eta gainera bertan bizi direnako hartu gabe. Bai, nola? Egurrezko zaldi erraldoi bat oparitzen. Ezagutzen dut historia hori. Kristo aurreko 1183ko gaurko egunean, Greziarrak Troiako zaldia erabiliz Troian sartu omen ziren. Troiako gerrarekin amaituz. Troiako zaldia Homeroren Odisea eta Virgilioren Eneidan agertzen den objektua da. Troiako hiria setiatuta zuten Greziarrek, baina ezin ziren bertan sartu. Orduan, Ulisesek Odiseo Greziarrentzat zaldi erraldoi bat eraiki zuen eta bertan utzi. Troiatarrek jainkoen opari gisa hartu eta hiri barnera sartzezaten. Barnean, Greziarren gudari oberenak izkutatu ziren eta gauean ateak ireki eta barrutik erasotu zuten hiria. Troiako gerra bukatuz. I will still be here as long as you hold me. Tira baino kontua da gure artean ez dagoela gerrarik. Noizean behin liskar txikiren bat, Mai, ez jarri horpegi hori, gerra ez, gure artean ez dago gerra, ordan nik ez dakit egurrezko zaldi erraldoi bat beharrezkoa den, haian beste zerbait. Bueno, ura oso sakona ez bada, bizikleta zere iritsi daitezke. Jo, bizikletak udararako dira, Mai. Igual bai, baino 1817an lehenengo bizikleta prototipoa pedalik gabea ezaguratarazi zuen Karl Drais baroiak. Egia da, Drais Alemaniar asmatzaile eta ikertzaile oso aktiboa izan zen, 19. mendearen hasieran ondoren, Draisina deitu zen Love Machineren kronika egiteko makina asmatu zuen, berak ere.
Ondoren draixien asmakizuna edo draixina velozipedoa egungo bizikleta izango zenaren aitzindaria izan zen. O poeta vai cantando histórias tão sem história, tristeza e alegria. No seu veleiro sem vela, peixe que voa, ave que é proa. No seu veleiro sem vela, peixe que voa, ave que é proa. Tem barão, triste barão, homem sem reinado. Tem girassol reluzente. Bani nitzake bizikletaz etorriko. Marea baxi balin badago, oin puntetan etorriko nitzake. 1884an baletean punta posizioa sortu zuen emakumea, hiltzelako Mari Taglioni. Mari Taglioni dantzari suediarra 12 urte zituela hasi zen dantza ikasten aitarekin, koreografo eta dantzaria baitzen. Bienan 1822an egin zuen debuta eta Parisen 1827an. Bere estilo etereoa garai erromantikoaren simbolo bihurtu zen. Halaber, dantzaria ospetsu bihurtu zen dantzaren historioan lehen aldiz, punten gainean dantza egin zuelako. Gorpo punta, aurrera eta izunika. Gorpo punta, aurrera eta izunika. Gorpo punta, aurrera eta bertan. Punten gainean jarraitzeko gaur Shirley MacLainen 81. urte betetze eguna da. Baltzan egiten bere ibilbide artistikoa baletarekin hasi zela? Egia, Shirley MacLainek txikitan orkatiak ahulak zituen eta hutsegite txikienean eroriko zen. Beraz, bere amak 3 urterekin Washington Ballet Eskolan ballet klaseetan eman zuen izena. Sutsuki ibili zen balete klaseetara gaztaroan zehar eta ez zuen horietarako bat bera ere galdu. Emanaldi bate egiten zuten bakoitzean mutilaren papera egiten zuen taldeko altuena bera zelako. Errauskinen maitagarrien amabitxiaren papera lortu zuen, baina holtzaren atzean beroketak egiten ari zela orkatia utzi zuen. Hain ziurtzegoen baleta egin nahi zuela, etzen orkatiak estuki lotu zituela oinetako irekiekin eta ikuskizunarekin jarraitu zuela. Amaitu ondoren ambulantzeari deitu behar izan zioten. Une honetan bere ikuspegia aldatzea eta antzerkida bideratzea erabaki zuen Shirley MacLainek. I'd like those stumble bumps to see for a fact the kind of top drawer first-rate chums I attract. All I can say is wow, look where I am tonight. Argi dago ura sakonegia ezpada, oin puntetan ere etorri daitezkela gure uhartera, hori bai, bustita iritsiko ziren. Bueno, bustita edo ingelesez wet eta hemen lotura. Epa. Barbara Streisanek 1979an kaleratu zuen urean inspiratutako abestiekin osatutako disko kontzeptuala, wet. Abeslari, kompositore, aktore, ekoizle eta zinema zuzendari estatuatuarra Barbara Streisand 1952ko gaurko egunean jaio zen Brooklynen. 6 hamarkada baino gehiagoko bere ibilbide luzean zehar, musikan, zineman eta antzerkian izandako lorpenek Amerikako kulturaren ikono bihurtu dute. Hollywoodeko urrezko aroko azken izarretakoa da. Igerian, oin puntetan, zubi bat zeharkatuz edo egurrezko zaldi batean nola iritsiko dira gaurko gonbidatuakona? Ez dakit, baina dagoeneko bidean dira. Alegiko intxurre antzerkio taldeko kideak izango ditugu gurekin ekimen berezi bat aurkezteko. Oinarri antzerkia Mateurren jardunaldiak. Eta arkakuso ere gurean izango da, nahiko teatrera da gure Marisaltxera Naparra eta Adi Goiuri aita santua zitze egingo duela. Nire gai gustukoen aste horretan, Baina jolasa eta zozketa ere izango ditugu urtero bezala bat egin dugulako Euskadiko garapenerako gobernuz kanpoko erakundeen koordinakundearekin eta konektatu jolasen arituko gara. Eta jolaseko galderak erantzuten dituztenen artean sariak soskatuko ditugu. Baina sari nagusiak gut dugu, Gure amonekin hitz egingo dugulako gaur Kontxita eta Mari Mirekin. Badena pres badago, hasi egingo gara edo zer? Itxasertzean sua piztu dugu nun gauden erakusteko. Uinei jarraitu eta zatoz gurekin. Egunon, surflario kapirilako 24 ditu gaur eta osteguna da ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete.
Zuekin jaun Andreok Mai Gorostiaga Pozo Rose Tiardeetako klasikoetako arbideren batean ere galduta. Eguno guztioi hartu dreixina edo belozipedoa eta zatoz gurekin! Bizileta estrenatzeko daukan emakumea ere hementxe dauka Hugo Juri Zeizarandi, atzo zure San Jordik La Rosarik ez, baina La Rosa koloreko bizileta ekarri zuen. Bai, badauket bizikleta orain. Egunon! Eta izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 977 du apirilak 24, goizak 10:17 minutu, gu 3, Laister 6 izateko asmotan, eta horrengo 2 orduetan bate egiteko asmotan. Ongi etorri denoi, hementxe zarete naiz irratien, bigarren kafean. Goizeko 10:19 Laister hementxe Aritzaren memoriarekin abiatuko dugu gaurko saioa. Bilauak edo eroiak esango du historiak, epaitegitatik kanpo behar luke hilobiak, espetxetan naiz egadetan, ustekabeko tiroketetan, eraitziak eroriak. Minak ezaldu mine materik, nori egiten dio kalterik. Aritzaren memoria mendira eraman zaitu, negar zoriak gaurko. Bueno, telefonaren bestaldean dauzkagu gaur gure saioa abiatzeko 3 protagonista. Normalean maite dutekin abiatzen dugu irratsaioa, baina tira, gaur bestelako konpromiso eta eginkizunak dituztela, guk puntualtasun osoz, goizeko 10:20 oraintxe zuzenean diren honetan, agurtu behar ditugu Asier Urbieta, Sambu Diabi eta Jonel Aspiur. Egunon eta ongi etorri hiruroi. Eskerrik asko. Bueno, banan galdetuko dizuegu, ze egia da, telefono teknologiak gaur egun uzten duela 3 dei batera sartzen, baina gero komeriak izaten dira dena behar bezala entzuteko. Beraz, abiatuko gara banan, kompromiso hori hartu genuen, zuekin izan ginen hemen, lasai asko, Faisanen Irla estrenatzen ari den, horrela esango dugu lan hau nolabait aletzen, baina zinetako estrenoa iristerakoan tartetxo hartu nahi genuen zuekin. Bueno, iparraldean gure, bidasoaz bestaldeko inguru horietan dagoeneko estrenaldia atzotik izaten ari da. Hegoaldean berriz bihartik aurrera izango da, Asier Urbieta pelikularen zuzendaria. Izan zenuten lehenengo giza eskubideen zinemaldiaren gozoa, orain aretoak, antzokiak, zineak, beste espazio bada. Ez dakit nolako izan den lehenengo kolpeu. Interesgarria, orain arte egin ditu preestrenoak bai iparraldean eta bai hegoaldean, eta egia esan oso beroa izan da ikusleen aldetik jaso duguna, eta orain ostiralerako hor gabiltza gogoz. Esan beharra dago egongo direla solasaldi bat pelikula ostean, egongo da asteburu honetan horretan, ez ditut horretzen toki guztia, baina, ongo dira solasaldiak eta nik uste hori ere interesgarria izango dela pelikula osatzeko.
Jone, ez dakit inguruko jendeak ere esan dizuen, sare sozialetan ikusi dugu, azken egunetan ere bat estori elkarbanatu dituzuela, badatorrelako, ez? Lehengoan aipatzen genuen, pelikula batek nolabait bere bidea asko jokatzen duen asteburu bat, preestreno eta estrenoen asteburua, ez dakit urduritasunak, jendearen feedbackak jasotzeko eta jaso dituzuen batzuk, nola zaudere? Bai, niri beti gertatzen zait, kanpoan etxetik kanpo gaudenean, areto handietan, eta jende ezagutzagunarekin, ez eta hala, ingo arazorik, baina orain, etxera ekartzen dugunean, eta lagunak, ezagunak, familia, eta gaiarekin implikatu pertsonak ez, adibidez, emagun arregatzareko jendea, edo Irunen daia inguruko realitatea egunero bizitzen duen jendearen iritziako, guretzat oso garrantzitsua da, ez? Eta atzo adibidez, Bilbon eukiren un pasea, eta lagunak eta inguruko jendeak egia esan oso itzulpen polita egiten duten, eta horren beti asko lantzeitzen dugu, ez? Orduan, orain arte jasotakoa ona, egia esan, Donostian ere jasotakoa ona, eta hori, ilusioz, ea jende gustatzen. Aizu, Sanbu, ari gara aipatzen badirela hainbat eta hainbat herri, horietako batzuetan gainera solasaldi bereziak izango dira, ala nola, Irunen, Donostian, Zarautzen, Lekeition, Oreretan, horre ematen du ez, nolabait pelikulak publikoarekin, beste giro batean aritzeko aukera, eta nolabait, pixkat zinema jaialdietan gertatzen den bezala, pelikula oste goxoak edo behintzat interesgarriak sortzeko, ez? Nik uste baiet, gainera pelikulak ere badaka zer esan ez, pixkat moit batzatzen pelikula ikustezunean, nik uste dukera hona dela, jendean feedback entzuteko, itziteko, eztabaidatzeko, ez? Eta, ni Zumaian ere nik uste tingo duela solasaldian, nire herrian ere, gogotxu, ez dakit, ea zeharreta pelikula. Aizu, Asier, atzotik aurrera esan dugu Frantziar estatuan eta baita Ipar Euskal Herrian izango dela pelikula, tartean hor ikusi ditugu Urruñan, Donibane Loitzunen, Donibane Garazin, hortik aurrera ja Biarnon, Toulouseen eta bestelako tokietan ere izango zarete, pelikulak egingo duen areto edo herri zeharkaldi horrekin uste dut pozik egoteko moduan zaudetela. Gero behar du jendearen gustokoa izan pelikulak, baina behintzat jendearen gana hurbiltzeko lan hori ondo joaten ari da, ez? Bai, eta oso gustora gaude, azkenean estrena handia izatera, bidazoa ibaiaren bi aldetara, ez? Ikuste zentu guztia zaukala pelikula hau horrela estrenatzea, eta egia da, Baionan, Donibane Loitzunen eta Urruñen egon garenean, jaso dugula, kriston jendearen hori berotasuna, eta gero solasaldiak izan dira nolabait ere terapia moduko zerbait, ez? Jende asko dagolako Bolondrez lanean gai honen inguruan, eta partekatu ditu bere esperientziak, eta hori guk asko ikasi dugu gai honen inguruan. Jon Elaspiorri eskatuko diogu Asier Urbietaren telefonotik erantzuteko, arrazoiren batengatik bere aztelako bereziki ondo entzuten. Jone, konta iguzu, ez dakit solasaldi hauetan, eta zertan uste duzu jendea jartzen duela pixkate azpimarra, ez? Zinema jaialdian eraritu zinaten, esan da bezala aurre estrenaldiak egin dituzue, badatoz solasaldiak, non jartzen du begia ikusleak? Hombre, nik uste bereziki ikuslea azalazua sentitzen dela, pelikula emozionala da, ez? Gai politiko eta soziala izanik, erabili degun bidea oso emozionala da, ez? Orduan jendea ateratzen da batez ere oso ikutua. Alde humano hortatik oso ikutua. Eta gero jendea azkamarran jartzen, batez ere gaia ezagutzen ez du jendeak. Egia Donostik Arantabar jendeak gehiago ezagutzen dela gaia, baina adibidez Bilbon jende asko gehienak ez zuen gaia enbeste ezagutzen, ez? Orduan, sorpresa hori, bai.
Eta tira, zueke agurtu aurretik, ze badakigu hor, elkarrezketa asko dituzula egiteko, eta guk ere aurrera egin beharko dugu, baino, Sanbu, eskatuko dizugu zuri azken galdera honetan, kazetaritza tipiko horietako bat. Gonbidatu jendea zinetara, zer ikusiko du Faisanen irlarekin, dagoeneko batzuk entzulen artean aurre estrainaldiren bat, edo zinema jaialdian, gizasko biden zinemaldien ikusiko zuten, baina horrengo egunetan Euskal Herriko, Hego eta Ipar Euskal Herriko hainbat txokotan izango da pelikula, zer esan gure entzulei, bigarren kafearen entzulei, anima daitezen Faisanen irla ikustera. Nikola oso moten esango dut, oso beharrezkoa den pelikula bat dela, jende askok eta inguruk askok ezagutzen zion errealitate bat erakuste dugu, eta, nik hemen imatzen jendea, olako pelikula hainbeste egikin ez, dakan pelikula, ikusta jutetzen eta. Esan du Sanbuk eta guk ere esango dugu, uste dut Jon Elazpiurrek ere azpimarratu duen zerbaitekin geratuko garela, pelikula politikoa izan da, pelikula emozionala dela, eta uste dut hor badagoela Faisanen irlaren gakoa. Asier Urbieta pelikularen zuzendaria, Jon Elazpiur eta Sanbu Diabi protagonista biak, plazer bat berriz ere zuekin tartetxo bartu izana, eta esan dakoa gure entzuleak animatu nahi ditugu. Faisanen irla ikustera, hemen ere esan genuen, Asier, pelikula batek egunotan jokatzen duela, lehen kilometro hauetan jokatzen duela maratoia, beraz, lehen kilometroak izan daitezela arnase luzekoak, eta goza ezazuela zuek ere esperientzia honekin. Eskerrik asko zuei. Zaindu asko irukote. Gratzia, zer egin gabe? Bale, nire eskerrik asko zenbat zor dizut kontsultagatik. Zutzako musutruk. Hortxe duzu, Faisanen irlaren zatitxo bat, hemen trailerretik ari ginen, agurtu ditugu gure gaurko hiru protagonistak, gaurko saioari nolabaite abia puntu eman diotenak, baina, Jesus Goiuri. Aita esan baino karago nago. Itzazoi esan. Guk hemen fumata blankarik ez dugu nahi, Ez duzu giltzapetu nahi kapera zizzinan aukeratzeko urrengo esatarian hori izango den? Egia esan, ez. Vale, ados. Ez, igual mendi puntarola biltzarren bat egitea, gari baten egiten ziren mendi iskinetan eta horrelakoren bat akaso. Nik kamarlengo izaneko nuke, Ez que ze izen guapoa dan kamarlengo. Ez que nik ez dut izan nahi lendakari, ez dut izan nahi hartzapezpiku, nik izan nahi dut kamarlengo. Aizue, maite dutak oraintxe bai egokituko zaizkigu, agurtu ditugularik Faisanen irlako hiru lagunak, eta Mai Gorostiaga Pozok bota barko digu bere lehen maite duta. Izugarrizko maite duta daukat. Komentatu nuen bezala, asteburun egon gara Pabellon 6eko antzerki harinaren jardunaldietan 00 numero borobila pieza estrenatzen, eta maite ditut nire bi aktore maitagarrik, Ilargi Kortxero, Idurre Puertas, Supergaztek, klaunean aritzen pieza honetan, oraingoaz ikuskizun luzera, edo bertsio luzera prestatzera, eta dena eman dute, 4 emanaldi 3 egunetan, goizean ensaio, atxalden pase tekniko, gero boloak, 7-8, 8, segun eguna, bukatzean bilera tekniko bat, gauzako betzeko, gauzak pulitzeko, izugarrizko profesionaltasunarekin, beraz, Ilargi Kortxero, Idurre Puertas, ikasi izen hauek, seguro etorkizunean, bi aktore puska ditugulako Euskal Herrian. Maite zaituztet, Ilargi eta Idurre. Pentsa, nik ez dut ezagutzen eta maite ditut jada, Mairen Instagramen ikusita, ikusten zaie onkote itxura bat, bai, izango ditugu, Jateko moukoa, txontxa eta pelotxa dia paiasak, personajeak, eta jateko moukoa, bizero dira. Ea maiatzaren amaiera aldera edo, gurean izateko aukera daukagun, eta hemen gure parean eseritzen ditugun. Goiuri, nik maite duta daukat, sasi kolektiboa. Ados? Nire maite duta, atzo Tolosako topiken, aurreratu genien entzulei, Tolofol jaialdia bazetorrela, eta Tolofol jaialdiaren abia puntua, Fernando Larrokertek 1978an ondutako pelikula bat izango zela, Euskal Herri musikaren ingurukoa, eta egia esan, nik garbi nuen joan nahi nuela, baina egi guztia itortzen hasita, uste nuen, hola pieza gogor xamarra jango genuela, zera, beren egungo ogia dastatzea bezala, ez? Ogia izan daiteke ona, baina gogortu zaizut, esan, abertze topatzen dugun. Eta 3. plano ikusi nunerako, konturatu nintzen, ostras ez, hau arribitxia da, hau benetan zinea da, eta ze pelikula puska ikusi genuen, eta ze gauza
indartsua ikustea, ez dakit, Manuel Lekuona Paisa lopategi eta Lazkao txiki aldebietan zituela euskararen ahozkotasunaren inguruan hausnartzen, Maurizi Aldeiturriaga ikustea pandero jotzen, biharamonik ez paleo bezala, Antxe Beraxagar, Antxe ikusi honen aktore lanak egiten Txomin Artola, pieza ezinbesteko bat, zoritxarrez, lehenguan ere azaldu genuen, pixket iskutuan edo itzalean ibili dena, haren jabetza eta produkzioa eta, banketxe batetik bestera ibilizelako eta nahiko gauza berezia da hori ikusi izatea, ez dakit etorkizunean askatuko den, baina esango nuke euskal kultura, euskal musikagintzan oski, baina euskal nolabait antropologi ikuspegiatetik ere Euskal Herria ulertzeko oso lan ederra dela eta flipatu egin nuen, ordu eta 4 minutuko esango nuke, goi mailako zine pieza horrekin. Oso lan ederra. Ikusi genuen gero Javier Agirre Saro bere zegoela argazki zuzendaritzan, urtetan Imanol Uriberekin, Montxo Armendarizekin, ibilitako argazki zuzendari erraldoi hori. Noski, zegoen 70ko hamarkadan ere Euskal Herrian zine egiteko gogoa eta zine egiteko gaitasuna, baina nonbait erdia aztuta edo izan dugu, eta hortxe Barandiaran, hortxe, ez dakit, pertsonaia ugari, eta oso lan gozagarria, beraz, behondeiela, Tolo Folkeko antolatzaileei, gaur musika giroan izango diraia Galiziatik etorritako soinu eta biolin jotzaileekin eta bestelakoekin, baina, atzoko pelikula, Fernando Larrugerten pelikula, goi-goian jartzeko modukoa. Bai, zalantzari gabe. Abestia bukatu zeigo, Juri, beraz zure maite duta aitortu beharko diguzu. Nere maite duta da amaterra izatea. Amater izan behar dugu bizitzan, zergatik esaten dudan hau? Banik aipatu nuen hemen, inbidia ematen didatela orain bizikletan ibiltzen direnak, eta bizikleta hartu, eta hemengo errepidetan bueltak ibiltzen direnak, edo ez, kirol horretan aritzen direnak, baina nik ez dudala nizela inoiz ibili, eta inbidia ematen zidatela eta hasi nahi nuela. Eta orduan, zer gertatu da? Utzi didatela bizikleta bat, utzi dizkidatela kamisetak, utzi didatela materiala bizikletan ibiltzeko, eta hori aldarrikatu nahi dut, zen ere inguruan badago jende asko egiten duena. Probatuko nuke eskalatzea. Eta erosten ditu, merkatuan dauden soka garestienak, zapatia garestienak, material tekniko proena, eta bapatean badirudi inoiz eskalada ez egitetik, eskalatzaileen artean profesionalena zarela. Edo egin nahi dut, ez dakit, hobi berri bat nahi dut, eta josten ikasi nahi dut, eta erosten dut merkatuan dagoen josteko makinarik garestiena. Ez. Nik aldarrikatu nahi dut, ingurukoei eskatzea, adibidez, josten ikasi nahi duzu, begira, nik badaukat materiala utziko dizut, eta jun probatzen, gustatzen bazaizu, gero erosiko duzu. Baina eske iruditzen zait, azken aldian, eta nire inguruan asko ikusten dut, jendea pasatzen dela zerotik profesional izatera, eta, nik bizikletan ibili nahi dudan, baina utxetik, agian ibiltzen naiz biogun eta ikusten dut ez dela niretzako kirula, eta orduan, bizikleta utzi didate eta probatuko dut, eta orduan, amaterra izango naiz, txirrindularitzan, baina eske amaterra izatea aldarrikatu behar dugu, Amaterra izatea aldarrikatu behar dugu, zalantzarik gabe, baina zuk dokozo material hori erabiltzekoa da, Juri? Erabiltzekoa da, bai. Nola utzi dizuten eta auta beste da amaterra, eta ez du balio, aste betean bizikleta hori ikutu gabe gotea. Ez, benetan. Alegia mundua, non bakoitzak bere papera ikasten duen, antzerrek askarrentzat ere badago tartetxoa, garrantzizko eskaera dira irrita malkoa.
Badago antzerkirako zaletasuna alegin. Nabaritzen da intxurre antzerki taldea osatzen duten kideen aurpegietan eta nabaritzen da intxurreren antzerki emanaldietan sarrerak agortzen direlako. Horrela, arte eszenikoen xarma hau zabaltzeko, oinarria Inaxio Begiristainen omenezko amater antzerki topak eta jardunaldiak antolatu dituzte. Sei saio eskainiko dituzte aurten. 2 aurrenak eta beste 4 helduenak, eta nola ez, bukaerako gala berezi bat. Gipuzkoako 4 antzerki taldek parte hartuko dute, Segurako Xirikara, Debako Goaz, Arrasateko Doke eta Alegiko Intxurra. Ez da galtzeko zerbait. Isurtzen den odol guztia, ez atomatea, ezin jakin. Eta nola guri ere antzerkia gustatzen zaigun, antzerki taldeko kideak gonbidatu ditugu gurera, pixka bat gehiago ezagutzeko zer den hau, eta aizue, nik aipatu dudan bezala aldarrikatzeko amateurra izatea. Egunon, ekipo, zer moduz? Urbildu mikrora beldurri gabe. Beldurri gabe, jarri, ondo. Eroso hemen gure irla bakarti honetan, eta perfecto gure galderak erantzuteko, eta gure lehenengo galderak ez dauka zerikusirik antzerkiarekin, Baina, erantzun egin beharko duzu, ze bigarren kafeko gonbidatu guztiei galdetzen diegu. Nik 2 galdera botako ditut, eta zuek aukeratu bietako zein erantzun. Bat behintzat erantzun behar duzue. 2 galderak honakoak dira. Lehenengoa, ea irudikatu duzuen noizbait edo nola gustatuko litzaizuken behintzat izatea zuen hileta, zuen funerala. Galdera potoloa da, barri egiten duzu bai, baina oso galdera interesgarria da. Eta 2. galdera da, ea orain etorriko balitz zinema zuzendari bat eta esango balu. Zuen bizitzari buruzko pelikula bat egin nahi dut, baina pelikulan ezin dugu kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Pelikulan kontatuko dugu soilik etapa zehatz bat. Etapa hori izan daiteke, 5 urte nituenetik 7 urte nituenera, orduan Zumarragan bizi ginelako eta oso pozik bizi ginelako. Edo... Nik uste dute zuzendari horrek beharko lukela plano motz batola laburra, Inmaren aurpegiarekin galdetu diozunean nola imaginatzen duen bere hileta. Hori izango litzateke, hola plano almodo bariano moduko bat nahiko interesgarria. Horon kontua da, zinema zuzendari horrek nahi duela zuen bizitzako etapa zehatz bat irudikatu. Galdera da, ea zein etapa aukeratuko zenuketen, zuek zineman ikusteko. 2 galdera hauek botata, zuek erabaki bietako zein erantzun, Bueno, nik hiletena. Nik hileta irudikatzen dut. Nik, Elizatik kanpo irudikatzen dut. Irudikatzen dut festa inguruko bat. Egin izan dut bakarren bat horrela ere. Zagiardo bat egin bukatuko dana. Jendeak ondo pasako duen, topa egingo duen. Hildakoaren alde, seguru asko. Eta, eta tartean, imaginatzen ditut, bertsolariak, antzerkin bat, klaun bat igual, edo, ez dakit, zerbait, horrelako, musika pixkat igual, eta horrelako zerbait. Oso ondo, apuntatuta, hemen geratzen da, guk gure gonbidatuak esaten diguten apuntatu egiten dugu, gero, konprobatu egingo dugu, zer nolako hiletak egiten ditugun. Eta pelikularena orduan, erantzungo diguzu ima? Bueno, nik esan ez dakit ze urteta esan, baina moituena bai izan dela igual 14 urtetatiken 18 tarte hori, nire gazte denboan, beti festa, beti lagunekin, nire soinua bizkarren nula beti, eta orduan oso alai izan ditut urte horiek. Ederto. Bigarren kafeko galdera ofizialak erantzun da, orain mai, antzerkia zite egingo dugu? Bai, noski nola ez. Intxurre antzerki taldea, privilegio hutsa beraiekin kolaboratzen, eta, aurten aventura potente, ez? Ze utxune edo, ze falta zen Euskal Herriko antzerki amatorren artean, edo horrelako jardunaldik antolatzeko. Guk ere irla txiki bat jarri nahi egin duen antzerki munduan, alegi inguruan, eta hoi, ez dakit falta, nik uste sortu zaigula, 3 urteotan, antzerkia egiten ari geran, herrian, erantzun ikaragarri ona, zaletasun handia, jendea, seguru asko, herrikoa ginelako egiten ari ginenak, eta horra, inguratu da asko antzerkira, baina gero antzerkia pixka bizi du, eta orduan, eman nahi diogu zerbait gehiago. Eta orduan, pentsatu genuen, gu bezala, ari diren beste herrietako amateur taldeak,
aukera izatea gurera etortzea, eta guk aukera izatea beraien lana ikusteko. Eta imaz, pentsatzen dut, alde batetik urduri, zuen estrenaldia egiteko eta hori, azken emanaldi hori, baina aldi berean igual, beste konpainiek, beste herriko talde amaterrek egiten dutena ikusteko irrikitan ere. Bai. Gui hau bururatu zitzaigune bai, geho jungielako, alegi dulantzira, eta ikusi genuen ez, nola han jende asko edo talde asko inguratu ziela herrialde desberdinetatik, eta hortiken hasi zitzaigun pixkat, topaketa hau pentsatu genduen egitea. Eta egia esan, ni hain naiz jendea izaten, ez? Nola bono batzuk dauden, eta aukera denak ikusteko, eta jendea, bai hasi dela animatzen, galdezka izain dune hartu behar ditun, eta ustet oso ideia hona izan deula, ez dakit? Eta egitarau potente aurtengoa, ez? Lau talde izango dira, segurakok, debakok, arrasatekok, zuek, umentzako bi emanaldi, umek sortutako antzerkia ere, alegi eskolako antzerki taldea, Bealarrañaga zuzenduta, Intujai antzerki eskolako umek zigi odogertik zuzenduta, apostu potente. Bai, ez dakit, hilabete pare batetan behintzat, beteko da egitaragoa, ez? Egina izan genuen helduen gubezelako amateur jaialdia, eta gero, zuk esan bezala, tailer bat nola hasi zen lanean alegian ere umeekin, ari dana eramaten, haiek ere zerbait egingo zutela, eta umeentzako beste, umeek egindako beste antzerki bat, beraz, bi umeek egindako antzerki, eta beste lau helduek egindakoa izango dira, eta, maiatza eta ekaina ia bukara arte, bete xamar. Hemen askotan komentatu du, ez, garrantzia hauka arrobiak, zaindu behar direla, gure ume, nik badaki, txoritxo batek esan dit, alegiko umek, antzerkiko taldeko umek, beraien erreferenteak zuek zeuek zarete. Oitze polita. Bakizue zer da herri txiki baten, horrelako umek izatea, ez dakit, batzuk igual iten dute kromoen kolekzio eta horrelakorik, baina ume batzuk baldin badaude beraien erreferenteek, herriko antzesleek edo herriko aktorek izaten, ez dakit polita, ez? Nik ez nuen haitu, guaitxe haitu, ez? Eta egia zan, batek edo beste izan ditela, zuzia, ikusi nizunan, goran ezak zer da. Benetan, poza hartzezu, ez? Umeke, bezakit, transmititu zulako, tena eman deulako ere, ez tenarioan, ezakit. Horren atzean, nola ez, intxurre elkarteko lana dagoela, ez? Espalditiko talde bat, historiko bat esango genukela, antzerki amateurren, eta azken urteetan, olatu berri bat, bolada berri bat, Felix. Alako taldea sortu da, sortu dugu, eta guztua egia lanean, eta erantzuna jasote dugu. Herriko beste taldeek ere, inguratzei gure gana, laguntza ematera, edo, besteak beste, antolaketa hau ere, ez da bakarrik intxurre taldeko, inguratzen da beste jende bat, dantzataldeko, gabez batzako, ez dakit, prest daudenak eskua botatzeko, eta orduan, gure taldeari ematen dio horrek indarra ere. Eta, zer egin behar da, horrelako emanaldik ikustera, ez dakit, pentsatzen dut, entzule beste alden daudela, ostra, nijun nahi dut, hurrengo astetan alegira zeuze ikustera, bai umena, bai helduena, ze sistema dago sarrerak hartzeko edo. Bono bat jarri da, batzuk igual denak ikusi nahi dituenak, eta orduan prezio berezi badauka, dena bono horrek 20 euroa, eta dauzka aukera bai umena eta bai helduena ikusteko bono horrekin. Eta gero, ikuste badu, nik ezingo baino batea jo nahi dut edo beste bat, 7 euroko prezioa dauke, eta orduan banaka daukezu aukeratza zer nahi dezun ikusi. Nun hartzen dira bono hauek?
Kulturetxean. Alegiko kulturetxean. Adi egon entzule, antzerkizale, adi egon. Alegiko kulturetxean, bai, bonoiek salmentan, 6 emanaldi ikusteko, ez dakit, opari zugarria. Hemen, Gorka dagoeneko bazekien bidea, esan du, igual agertuko gara, interesantea, alegi ez dut ezagutzen, aukera ezagutzeko, eta ostegunean gurea, bai, hor dabil, bai. Eta tren geltoki ondo, no, ez gaitzakirik ez dago, iristen zara, pote bat hartu, bueltatxo bat, eman antzerkia ikusi, bukaeran seguro gertu daude aktorek edo sortzaile beraikin egoteko ere, gertutasun hori. Iritsi daitezke trenez, errepidez, edo Gorka Zumarra tiator, segituan ibai hartu eta alegira, inore, bai, bide guztiek eramango dute alegira. Hoixe, tita baten, eta zehari da presta, benga, bukatzeko, zehari zarete prestatzen aurten. Gurea. Bueno, gurea goantxe da puntu kritiko batean, gertu ikusten dugu egin beharrekoa eta bildurre daukegu nola prestatzen egian. Baina, da komedia bat baita ere, jendeak parre egin alizateko, komedia beltza, izena du black comedy originalean, ze inglesa da uste dut, eta haren egokitzapen bat, parra egitekoa, ez da gehiagi aurreratuko, baina, hortxe egia, bete-betean. Peter Schaffer, autorea, Amadeus idatzi zuen autoreak, eta, sorpresaz jositako komedia beltza, bai. Kakapilla ikuskizun berriarekin, kakapilla jaialdiarekin, edo, beste herrialde batzuetan esatute zapatapilla, hoi politia da, bai, ez? Zaldien kaka izan beharrean, hankutsi sartu behar dela aretoetan, eta horren esatute zapatapilla, hoi politia da, bai. Beraz, zapatero batekin hasi zinen feliz, dara bihurtu, hoxe, gora intxurrean zerkitaldea eta zapatapilla ekipo. Eskerrik asko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Zituen gerlan gusia eta utza auzolana etxaldea ligizaren eriotza guk orpairatu zituen mesia eta Jolasean ikasitakoarekin bizi eta bizitakoarekin eraldatu. Horixe izan zitekeen konektatu jolasaren leloa. Urtero, giza eskubideen eremu baten inguruko galderen bitartez, gure jakintzak neurtzen baititu. Gehoiz ez egin aitortza, gure amatxi izan zen, eskua eta bihotza. Euskadiko garapenerako gobernuzkanpoko erakunden koordinakundeak sortutako jolas honetan, 5.000 lagunek baino gehiagok parte hartu duteia da, eta urtengoan ere lehoi gehiago batuko zaizkie. Lehoiak bai, edizio bakoitza animalia batek ordezkatzen baitu, eta urtengorako lehoi aukeratu dute emakumeen indarra eta lidergoa irudikatzen baitute. Konektatu jolasak 7. edizio du aurtengoa eta zorte onaren zenbakia dela esaten dute 7. Guk zorte handia opa diogu gure entzulei, sariak zozkatu behar baititugu gure entzuleen artean. Galderak erantzuten dituzenen artean behintzat. Izaiten estetiken biktima Baina honetaz eta Euskadiko garapenerako gobernuzkanpoko erakunden koordinakundeaz gehiago jakiteko Jon Mikel Benito del Valle Solaun gonbidatu dugu gurera, Medikus Mundi Bizkaiako kidea. Egunon? Egunon. Ez dakit aurreko elkarrizketa entzuteko tarterik izan duzun, baina bigarren kafean beti gonbidatuei 2 galdera egiten dizkiegu eta 2 galderak botako dizkizut eta zuk bat aukeratu. Galderak honakoak dira, ea nolakoa gustatuko litzaizuken izatea zure hileta, zure funerala
Edo, hori ez baduzu aukeratzen, beste galdera, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo balu zinema zuzendari batek, baina esango balizu pelikulan ezin dutela kontatu jaiotzatik orain artekoa, soilik etapa bat kontatuko dutela, zein etapa aukeratuko zenukeen. Eta esan bezala, nik biak bota ditut, baino batekin konformatzen gara, Bai, adi egon gara entzuten eta gainera gu ere gobernuzkanpoko erakunde bezala antzerkiarekin badugu lotura eta horre errepasatzen nego naiz nola erakunde askok bai amateurretik eta esan nahi dut antzerkia erabiliz ere eraldaketarako tresna gisa hainbat proiektu jartzen ditugun martxan eta baita ere profesionalekin antzerki profesionalak egiten beraz hor badago lotura gizarte aldaketarako hezkuntzaren nazioarteko garapenean aritzen garen elkarteen eta antzerkiaren artean eta gu ere antzerkizaleak gara. Ze ona. Ez dira, galderak ez dira erresak eta, bueno, eriotza urrun ikusten dugu naiz eta ez dugun hortaz aritzea saiestu behar, inondik inora. Baina, bueno, pixkat lotzeko ere zertan aritzen garen horrekin eta pelikularen galderari erantzunez, ni Kolonbian eta Nikaraguan ibilia naiz eta agian garai horiek aberasgarriak izan ziren niretzako eta uste dut ere film baterako interesgarriak izango liratekela. Naiz eta hemengo bizitza ere Euskal Herriko bizitza eta hemen dauzkagun burrukak interesgarriak diren eta horrek ere emango luken. Zer esana. Oso ondo, ari gara, osatzen gure gonbidatuekin, zinema jaialdi eder bat egiteko moduko bildumaz, badauzkagu, hemen oraingo adibidez, nazioarteko zinema egintza, badauzkagu hemengo bertakoak, badauzkagu umen kontuak eta baita helduen kontuak, eraz, egunen batean egiten badugu, segulako zinema jaialdia egingo genuke. Aipatu duzu antzerkia eraldatzeko tresna gisa, baina gaurkoan jolasa eraldatzeko tresna gisa izango dugu izpide. Jolasak, bueno, guk urtero konektatzen dugu, konektatu jolasarekin, baina baduelako oraingoan ere beste edizio bat, aurreko urteetan ikasi genuen adibidez, zenbat ur behartzen kamiseta bat egiteko, zenbat tona zabor sortzen dugun urtean, baina urtengoan emakumeak ditugu protagonistatzat, ezta? Bai, eta ez lehenengo aldiz, beste behin ere gai hori, feminismoen gaia eta emakumeen gaia hartu genuen, egia esan nazioartean aritzen garen elkarteok emakumeekin lan handia egiten dugu, hori da gure lan hildo nagusietako bat, eta horregatik ere berriz heldu diogu gai honi. Baina, bueno, goratu aurreko urtetako jokoak ere hor daudela, eta migrazioak eta anistasuna landu genitueniaz, jasangarritasuna eta ekologismoa ere, desberdinkeriak eta pobrezia, globalizazioa, beraz, jolas asko daude eskura, baina bai, aurten berriz ere, hau hainbat personen artean, hain zuzen ere, hezkuntzako lantaldean 33 elkarte gaude, eta denon artean erabaki dugu berriz ere gai honi heltzea. Horixe esan behar nuen, hau badela ere koordinakundaren isla bat, ez? Hainbat elkartek osatzen duzue erakundea, eta orduan elkarte bakoitzak bereari heltzen dio, edo badauka agian lanlerro bereziren bat, eta orduan isla ere bada urtero gai desberdinak lantzea jolasaren bitartez. Bai, guztizala. Euskadiko garapenerako gobernuzkanpoko erakundeen koordinakundea ibilbide luzea du, eta gaur egun uste dut 83 elkarte inguru gaudela bertan, lantalde ezberdina ditugu, genero lantaldea ere badago, edo feminismoen gunea, euskera gunea ere bai, politiken koherentzia gunea ere bai, eta badugu ere hezkuntza arloko lantalde bat, eta pentsatzen dugu jolas hau, 10 galderako jolas hau, badela tresna interesgarri bat, baita ere umoretik ezagutzak lantzeko eta hausnarketa ere bai, ez? Gai hauen inguruan. Zoragarri, guk, Mai, Inigo, gu jolasteko pres gaude. Bai. Eta agian, galdera batzuk behintzat, erantzun beharko ditugu, ze jolasak 10 galdera dauzka, eta guk ere gure ezagutza jarri beharko dugu hemen ezbaian, eta konprobatu, ea, uste duguna bezain beste dakigun zuek prest zaudete? Bai, erabat prest. Bale, ea ea streaming bidez jarraitzen gaituzten behintzat, erakusteko aukerarik badugun, ze hementxe daukagu jolasa. Gure izena bigarren kafea izango da. Ados. Bale,
Ados bigarren kafea presta zaude, bai noski, jarraitu. Baieztapen hau egia edo gezurra da. Adimen artifizialak desberdin tratatu ditzake pertsonak generoaren arabera. Hemen bi aukera, edo egia edo gezurra da esaldi hau. Zei uste duzue? Nik argi daukat, egia dela, eta ikusi dugula, azken urteetan adimen artifizialarekin eta teknologiaren garapenarekin orokorrean, gure isla direla baita teknologiak eta badituela aurre iritziak, eta generoaren arabera desberdin tratatzen gaituela, baina hori nire iritzia da, ez dakitzuek zer esaten. Nik ere gauza bera uste dut, bai. Eta ni bat nator horrekin. Vale, egia orduan emango diogu, eta zer esaten diguten. Bai horixe bigarren kafea, bat eta bat bizirela bezain egia da hori. Adimen artifizialak datu historikoetatik ikasten du, eta historia feminista ez denez, estereotipoak indartzen ditu. Hala nola gizonak liderrak direla eta emakumeak zaintzaileak. Adimen artifizialak maskulinizatua izaten jarraitzen du, teknologian emakumeak 130 baino ez direlarik. Emakumeen presentzia handiagoa behar dugu, aniztasuna areagotza eta haren garapena arautza funtsezkoa da. Bale, lehenengo asmatu dugu, Bigarrena. Ondorengo baieztapenetatik, zeinek adierazten duzu zen feminismo... Eman egin diot nahi gabe? Hala, eta zer eman diozu? Aurrera beldurri gabe. Ez tegitzeri eman diodan, baino... Ez zaio gustatu jolasari, Bueno, aurrera egintzezu. Aurrera egingo dut, esan dit. Erantzun hori lego bat zapaltzaren parekoa izan da. Mingarria, baina ezigarria. Animo, ez etxi. Feminismoak eskubide berdintasuna bilatzen du, ez genero batek bestearen gainetik nagusitasuna izatea. Pertsona guztiek generoa dozein dela ere aukera eta eskubide berberak izatea du helburu. Matxismoak bestalde gizonak nagusi direlaren ideia sustatzen du. Iz mitxismirik, iz feminismirik, no more mesedez. Egia da nik par batzuk bota ditu dela, jolas honekin, ze iz mitxismirik eta iz feminismorik asko gustatzen zait. Urrengoa, Bechdel testa. Emakumeek zineman duten presentzia ebaluatzen duen testa. Film batek testa gainditu dezan 3 irizpide hauek bete behar ditu. Lehenengoa dela, gutxienez izena duten 2 emakume agertu behar direla, bigarrena haien artean hitz egiten dutela, eta gizonak ez diren zerbaiti buruz hitz egiten dutela. Orduan hemen daukagu zerrenda bat, film hauetako zeinek gainditu du Bechdel testa. Eta pelikulak dira. A Complete Unknown, hau dela Bob Dylanen biopika, 8 apellidos vascos, Joker, Avatar, Frozen eta La Sociedad de la Nieve. Mai, ze iruditzen zaizu? Zaila. 8 apellidos vascos 2 emakumeen arteko elkarrizketa bai, baina ez dakit gizoni buruzko izango direla guztik. Claro, nik uste. Beraz deskartauta. Bai. Frozen ez dakit, ez dut uste. Ez dakit. Zaila, La Sociedad de la Nieve hor ez dago emakumerik. La Sociedad de la Nieve hor gizonak. Deskarten gati lehenengoa izango genuke. A Complete Unknown aukeratuko ez dut ikusi, baina deskarten gatik. Vale, horri emango diot. Ba ez. Ez da zuzena. Frozen da erantzuna. Filmean Elsak eta Anak beren erresumaria hortzarari eta arazoi buruz hitz egiten dute, ez bakarrik gizonei buruz. Zinemak ez du errealitatea islatzen soilik, errealitatea ereiki ere egiten du. Emakumezko pertsonaia askotarikoak eta protagonistak dituzten historian alde egitea funtsezkoa da mundu berdintzalegoa eraikitzeko. Bai, Bechdel testa oso pelikula gutxik pasatzen dute. Urrengo galdera. Unibertsitateari eta generori buruzkoa. Nik esaldi batzuk esango ditut eta zuek esan zein den egiazkoa. Lehenengoa, Europan unibertsitateko irakasleen artean gizonak eta emakumeek soldata bera irabazten dute lan bera egiteagatik. Bigarrena, doktoretza lortu zuen lehen emakumea 19. mendean doktoratu zela. Hirugarrena, munduko lehen unibertsitatea emakume batek sortu zuela. Edo, azkena, munduko herrialde gehienetan emakumeak unibertsitatean gizonekin batera izan zirela onartuak. Zein da egia, Inigo, mai? Gustatuko leitzaik izatea, munduko lehenengo unibertsitatea emakume batek sortako zuela. Hori ez digute historia klaseetan erakutsi. Horregatik. Hori bozkatuko dugu, Inigo. Ba, igual, bai, Bai, venga. Aurrera. Bolada honean zaude. Kristoren martxa darabiltzu. Fatima al-Firik Maroko al-Karawiyyin unibertsitatea sortu zuen 859an. Etengabeko funtzionamenduan dagoen unibertsitaterik zaharrena.
Paradoxikoki, gaur egun diru sarrera txikiko herrialdeetako landa eremoko emakumen 2% bakarrik sartzen da unibertsitatean, eta horrek zuzeneko ondorioak ditu funtsezko alderdietan. Hala nola, beren osasunen edo bizi kalitatean. Eta spoiler bat egiten digute. Doktoretza lortu zen lehen emakumea, Elena Cornaro Piskopia izan zen. 1678an. Beraz, desente lehenago. Dena dela zin justu, ez? Osea, Fatima Alfirik ikasi behar dut izen hori. Osea, ez da justoa, ez... Ja, ez dakigula, Ez dakigula, ez dela, bai, zalantzarik gabe. Baizue, jarraituko dugu segituan jolasari geratzen zezkion galderekin, goizeko 11ak ditugu eta saltotxo egin behar dugu gure Bilboko estudioetara, azken ordukoaren bila, Itxaso Leon lankidea bertan dugu, eta Itxaso egunon. Kaixo Inigo egunon eta egunon entzulei ere, kontatuko dugu azken txanpan dela atortxurroken prestaketa eta 24 talde berri iragarri dituzte ostegun honetan elkartasun jaialdiari agur erraldoia emateko. Uztailaren 24tik 27 lakuntzan ospatuko den hitzorduan musika eskaintza zabala izango da eta are gehiago gaur iragarritako 24 izen berriekin, tartean zetak Delirium Tremens edo Reincidentes, dena den guztiak kontsulta ditzakezue naiz.eusen eta atortxuren sare sozialetan. Esateare 24 izen hoiei hasieran iragarritako 4 itzulera handiak gehitu behar zaizkiola eta hoien aurretik beste 35 talde ere iragarriak zirela. Beraz, honezkero 73 talde iragarriak dituzte eta maiatza amaieran beste izen sorta bat ere etorriko da. Guztira 100 talde izango dira jaialdiko 5 eszenatokietan. Eta pixkat urrunago ere begiratuko dugu, aipatuko dugu Estatu Batuetako 12 estatuk demanda aurkeztu dutela Donald Trumpen aurka mugazergen gerra dela eta Kongresuak kanpo merkataritza arautzeko erakunde eskuduna dela diote. Fiskaldemokratek Estatu Batuetako nazioarteko merkataritza auzitegian aurkeztutako salaketak halaxe dio. Estatu Batuetan sartzen den edozein merkantziari mugazerga izugarriak eta etengabe aldatzen ari direnak ezartzeko autoritatea hartzean presidenteak ordena konstituzionala aldatu du eta kaosa zabaldu du herrialdeko ekonomian. Kusdesai etxezuriko bozeramailearen ondokoak sorginei zatzat jo du ekintza legal hori. Eta aipatuko dugu ere amaitzeko Errusiak gutxienez 9 hildako eta 73 zauritu utzi dituen eraso masiboa egin duela Kieben aurka. Errusiako indarren erasoak Ukrainako hainbat eskualde ere jo ditu. Geroxeago berrituko ditugu gai honen ingurukoak ere, baina momentuz segi dezagun bigarren kafea hartzen, ordu batean itzuliko gara. Eskerrik asko Itxaso Leon, gu kafe hartzen jarraituko dugu eta kafea hartzeko, galderak egiten jarraituko dugu gure entzulei. Horrengo galdera, ze urtera arte behartzuen Espainiako estatuan ezkondutako emakume batek bere senarraren baimena banku kontu bat irikitzeko edo lan kontratu bat sinatzeko. Eta urte batzuk daude hemen, 1939, 1975, 1975 eta 1983. Gogoratu, zein urtera arte behartzuen emakume batek bere senarraren baimena banku kontu bat irikitzeko edo lan kontratu bat sinatzeko. Desente berandur arte. Bai, nik esango nuke hau Aitona Monei eta entzundakoa dela. Beraz, 1900 eta... Igual 83 edo 75. 83 esan. 83 izan daiteke. Ai ama, 83 balin bada negarra ingo dute, 83 ez da duela inbeste. Esan barruen, ni jaiotzear negoen, eta mai jaiota zegoen. Baina guatzen naiz etxen horrelako zeata eta amak eskatzea aitaren sinadura zer egiteko eta hori, beraz, 75ean da, transizioaren hasiera eta ze hori 83 esango nuke. Vale, txatean ere ari dira erantzuten, eta gauza bat arkakuso jarri du, 75 edo 83 edo 75, bueno, orduan 83, beraz. Arkakuso, perdigoiarekin jortitzen duzuzuk, Enga, 83? Bai. Ieup, hankasartze ederra bigarren kafea, 1975ean izan zen. Gaur egun hori pentsezina iruditzen bazaigu ere, duela ezainbeste emakumeak gaur egun egintzat jotzen ditugun oinarrizko eskubideen alde ari ziren borrokan. Borroka feminista bakoitza etorkizuneko hazia da. Emakumeen mundu martxak 173 herrialdetako erakunden parte hartzarekin borroka globala dela gogorarazten digu. Jarraitu ezagun. Euskal Autonomia Erkidegoan emakumeek urtean zenbat egun egiten dituzte doan lan merkatuan? 1, 5, 15, 26?
edo baizera doan lan egitea. Zan. Bueno, hemen azaldu behar da, doan lan egitea ez duela kontratuan jartzen. Hau ez dela beriko zerbait esaten duena. Bueno, zuk ez dakitzen bat egun, gratis egingo duzu lana, baizik eta hemen soldata arrakalaren bidez, badaudela, azkenean. Hau da, zure lagun ari gertatu zitzaion bezala. Joan zela bere ugazabarenera, bere jefarenera, esan ez zaizu, esan zenian ordu estrak apuntatzeko eta hemen dauzkat, dira 47. Bai. Eta bere jefak erantzun zion, aizu eskertzen zaizkizu, Eskertzen zaizkizu eta hor bukatu zen konbertsazioa. Eskertzen zaizkizu. Lotxegarria. Zaizkizu, ez dizkizu nik edo, ente etereo batek eskertzen dizkizu. Manik esango nuke 15 askotxe izango da, ez? Nik 15, esan behar nuen? Bai. Venga, 15. Nik 15. Venga, 15. Ara, uste dut zure buru entziklopedia kolapsatu egin dela. Ara, gaizki gabiltza, Emakunderen arabera, Euskal Autonomia Erkidegoan soldata arrakala 17,8koa izan zen 2008an. Eta horrek esan nahi du emakumeek urtean 26 egunez lan egin zutela kobratu gabe gizonek kobratu zutenarekin alderatuz gero. Osea... Optimistegiak gara. Eta orain bai, hementxe daukagu gure entzuleen artean egindako lehenengo galdera. Ze guk, bigarren kafeko sareetan galderak jarri ditugu, eta hauxe da galderetako bat, 2 galdera aukeratu ditugu guk quiz honetatik, eta hauxe da lehenengoa. Zein da emakumei eskainitako kalen ehuneko handiena duen Euskadiko provintzia hiriburua, Gasteiz, Donostia edo Bilbo. Badakizuek kale izan degian emakume asko falta direla, eta begira gure herrian adibide bat jartzearren, Tolosan, emakume izena duen kale bakarra dago, eta kale horri tonto kale deitzen diogu. Beraz, ez dugu emakumerren izena erabiltzen, baina bueno. Bakarra daukagu? Bakarra daukagu. Eta tonto kale deitzen diogu. Bai. Ordan zen, Gasteiz, Donostian edo Bilbo, non daude... Pentsamen, gure entzulen artean eta parte hartzea handia egon da, ala eta guztiz ere, parte hartzea handiarekin empatia dago, berdinketa dago, ez? Bai? Ikustu du baietz? Bai. Eta ze iriren artean? Gasteiz eta Donostiaren arteko berdinketa dago, atzerago dago, Bilbo. Iaia, botuen erdiarekin, Bilbo. Bai, hoi da, 129ak Gasteiz, 129ak Donostia eta 122ak Bilbo. Zuk uste duzuela jendeak asmatu duela, edo ez? Hombre, nik uste dut Donostia dela. Donostia dela? Bai. Txatean gauza bat esan digute dela, Gasteizen kale asko berriak direla, auzo berri asko ereki dituztela. Eta horrek aukera eman duela. Eta hori izan daiteke. Kaso egingo diogu, txatean gorkak Gasteiz dio, bai, Gasteiz jarriko dugu? Bai, azkak usuk ere hori dio, venga. Ados. Tira, Donostia da. Baina kalen 7 baino ez dira. Gainerakoetan errealitatea are lazgarriagoa da. Euskal hiriburuetako kale izendegietan emakume izenek daukaten presentzia txikiak, emakumeek espazio publikoan duten ikusezintasuna islatzen du. Eta esaten badizut munduko 183 herrialdetatik 2024an 28 baino ez zituztela emakumeak buru. Begira, Begira lanketa, eta oso erantzun interesgarria zen auzo berriak ere dituztela eta kale berriak daudela, eta orduan aukera ona zela hori emakume izena jartzeko, baino, kale, hurrengo galdera. Ze esaldi jo daiteke eguneroko matxismotzat? Egunero eramaten ditu eskolara, oso aita ona da. Emakumezkoen futbola ez da, ez femeninoa. Barkatu, erantzun dezaket ja? Denak dira egia. Bale, baina entzun egingo ditu, Osea, egunero eramaten ditu eskolara oso aita ona da? Zer da? Matxismo. Emakumezkoen futbola ez da, ez femeninoa, ez da futbola ere? Matxismo eta kuñau. Lesbianek disimulatzeko errazagoa duzue, nesken artean ohikoa baita eskutik hartuta ibiltzea. Ona, bere berdin. Matxismo eta kuñau. Tira lagun, ez izan prakajarioa. Matxismo. Ni feminista naiz etxean laguntzen dudalako. Oso matxismo. Matxismo eta lotxagabe. Jada ez da piropo bat ere onartzen. Nora iritsiko gara? Zure txeko atarire gizonaz. Hau ere, bai. Matxismo eta kartzela. Noizko gizonaren eguna? Matxismo eta tonto. Matxismo eta tonto zesitzen da. Bertin Osborne nomenez. Azkeneko aukera denak dira matxismoa. Hau erraxa da. Venga, denak dira matxismoa. Eskerrik asko.
uste osoa genuen zugan. Egunero erabiltzen ditugun adierazpen matxistek kaltegabeak diruditen arren, emakumeek mugatzen dituzten eta desberdintasuna betikotzen duten estereotipoak indartzen dituzte. Bagoaz azkeneko galderekin. Munduan, zenbat emakumeek jasaten dute indarkeria fisikoa edo sexuala bikotekidaren eskutik? 10 batek, 5 batek, 3 batek, 2 batek, edo ez dakit, baina gizonen neurri berean emakumeak ere. Munduan. Bai, munduan, bai. 3 batek igual. 3 batek, nik uste eta 1,33 dela, 3 batek, bai. Bai, datu zuzena, ikaragarria. Emakume jaiotzeak ez luke zigorra izan behar. Hala ere, emakume askok muturreko indarkeria jasaten dute, sexu erasoetatik hasi eta ohore krimenetaraino. Gehiegikeria horiek gorputzei ezazik bizitzei eta askatasunei ere eragiten die. Eta, azkeneko galdera. Euskal Gobernuz kanpoko, garapenerako Gobernuz kanpoko erakundeek egiten dituzten ekintza hauetatik, zeinek egiten du bat munduan berdintasuna lortzearen aldeko borrokarekin. A. Beste toki batzuetako erakunde feministei laguntzeak. B. Beste toki batzuetako mobilizazio feministetara batzeak. C. Tokiko erakunde feministetan parte hartzeak. D. Emakumen eskubideak bermatuko dituzten politikak eskatzeak. Edo E. Aurreko guztiak zuzenak dira eta askoz gehiago. Nik uste dut hau Jon Mikelek erantzun behar digula, Jon Mikel, zein erantzuna? Bueno, hori guztia eta gehiago egiten saiatzen gara, noski. Aurreko guztiak zuzenak dira eta askoz gehiago. Onartu. Hau, amaiera, hau abete hortz, utzi nauzu zorionak, bigarren kafea. Garapenerako Euskal Gobernuz kanpoko erakundeko oso konprometituta gaude genero berdintasunarekin. Gainera, era askotako hezkuntza materialak egiten ditugu gaiari buruzko kontzientzia sortzeko. Jolas hau, horren erakusgarri da. Erantzun ditugu guk 10 galderak eta ikusi dugu Mai Inigo kale egin dugula hainbat galderetan. Eta ze sensazio, ez dakit, naiz eta asmatzea, ez zara pozik jartzen, ez? Osea, hain ikaragarria dira erantzunak eta, asmatu, baina ez nago pozik asmatzeagatik baten batik. Hemen, Jon Mikel, helburua ez delako denak zuzen erantzutea ikastea baizik, eza? Bai, nik neuk ere ez nituen asmatu, eta Gasteizkoakin nik ere logika bera erabili nuen, eta huts. Bai, eta hemen kontu batzuetan ez dira egia absolutuak, agian datu batzuk eztabaida daitezke nora interpretatzen diren, baina, hemen esaten diren guztiak egia dira, ez dira egia bakar, baina kontuan hartzeko gauzak dira, eta hori, ikasteko gaude gu ere, ez gaude bakarrik lezioak emateko, baina, ikasteko eta gauzak ikusarazteko, ez, dolako problematikak. Gauza batzuk ere zenbakitan jartzea ez da polita, esatea 3 bat, horrek erakusten du gauza larria dela, ez da, dagoen indarkeria, baina, ez da bai da ez da, inbeste zenbakitara mugatu behar ez, baizik eta errealitatetara, eta nola portatzen garen, eta zer egiten dugun ere gure alboan olako kontua gertatzen direnean, eta hoxe da, hemen helburua hausnartaraztea da, gauzak ezagutaraztea, eta baita ere norberak ikustea ze harreman daukan gai hauekin eta errealitate hauekin, eta gero baita ere tresnak ematea, kasu honetan genero berdintasunaren alde edo emakumen kontrako indarkeriaren aurka, beste jolas batzuetan ekologismoaren inguruan edo, zer egin dezakegun edo zer tresna dauden, ezta? Eta zentzu hortan guk hezkuntza lantaldetik eraldagunea daukagu, koordinakundearen webgunean, eta bertan badaude 300 material baino gehiago hezkuntzarakoak, bai hezkuntza formalerakoak, bai hezkuntza ez formalerakoak, gauza hauen inguruan sakontzen jarraitzeko, ez? Bai eskoletatik kanpo, izan daitezke ere egin diren dokumentalak, ezta, edo pelikulak, eta horre eraldagunean are baliabide gehiago eskaintzen saiatzen gara. Hemen hainbat tresna aipatu ditugu, jolasa horietako bada, eraldagune horietako bada, baina gauza gehiago ere egiten ditu koordinakundeak eta egin ditu azken urte eta hilabeteetan. Ezin ditugu denak aletu, gauza asko egiten dituzelako, baina bada gauza bat oso interesgarria iruditu zaiguna, agian bereziki kazetaritza egiten dugunontzako oso interesgarria delako, baina egin duzuen nazioarteko lankidetzaren arloko euskarazko terminoen hiztegia. Bai, agian gure sektorea eta, asko batez ere Latinoamerikarekin harremanetan gaude, Afrikarekin ere bai,
beste kontinente batzuekin gutxiago, baina beraz gaztelera eta beste hizkuntza batzuk asko erabiltzen dira, eta gauza batzutarako hiztegi tekniko ere badaukagu, eta bueno, gu ere saiatzen gara euskera bultzatzen eta erabiltzen aldugun neurrian, ezta? Zentzu hortan, eta agian lehenengo galderari eta inteligentzia artifizialari lotuta, esate baterako maiatzaren 7an, bertan Donostian Teila Fabrikan, Irene Arraratxekin saio bat izango dugu euskararen erabilera ez sexista lantzeko ere bai, eta itzultzaile neuronalak erabiltzeko tresnen inguruan, ezta? Orduan, euskararekiko kezka bat badugu, erabiltzen saiatzen gara, eta, bueno, baita ere inteligentzia artifizialaren inguruan ere egiten ditugu gure aleginak, noski hortan ez gaudegu bakarrik, eta adibidez lehen gogoratu naiz, wiki emakumeak proiektuarekin, ez? Horra aipatzen zenean 130 zela emakumeen presentzia eta haiek esaten dute emakumeen biografiak euskarazko Wikipedian 17 inguru zirela, eta orain ja 130 inguruan omen daude, 10.000 uste dut biografia dituztelako azken boladan. Eta, bueno, guk ere orduan saiatzen gara euskera lantzen eta serio hartzen ere kontu hau. Aipatu berri duzun hitzordu horretarako, izena eman behar da, saio irikia da, edonor joan daiteke, aprobetxatu ezagun, promozioa daiteko? Bai, izen ematea Gipuzkoa abildua ongdeuskadi.org edo org elbidera idatzita egin daiteke, eta esan bezala Teila Fabrikan izango da maiatzaren 7an, 9:30 hasita goizez, ordu biak arte. Oso ondo, beste gauza bat aipatu nahi nizuenik, galderak erantzun ditugula, baina gure entzuleek ere galderak erantzun dituzela, eta badauzkagula 30 euroko bibonu zozketatzeko erantzun dutenen artean, eta zai egongo direla zozketaren irabazleak jakiteko. Zein izango da, hemen eskua jarriko duena izena aukeratzeko Inigo Mai? Esku inozentea, atera berda, eskua... Zakito horietako hori baditut, Venga, Mai, zu izango zera. Venga. Boltxa prestatu dugu izenekin, orain ator. Vale. Hau, hau erabiliko dut, Badaukagu, bat hemendik prest. Bat, atera berde. Atxin, oire eman, bai. Bat. Bi atera behar dira. Hortxeri gara, ba. Pegatuta ziren, así que... Irakurri maiz, parte hartzaile asko egon dira. Abildua Nagore /ege. Zorionak, Nagore. Nagore ege, osundu. Eta abildua Jagoba Mendizabal. Ole! Jagoba Mendizabal eta Nagore egek. Zorionak, eramango dute bono bana, eta goizeko 11:18 minutu ditugun honetan, gu Jon Mikel agurtu behar dugu, eta tira, gure entzulekin harremanetan jarriko gara, gure saria helarazteko. Eskerrik asko Jon Mikel, aipatu nahi balin baduzu azkeneko gauza bezala, koordinakundeari buruz gehiago jakiteko zer egin beharko genuken? Bueno, webgunean eta sare sozialetan oso aktibo dago koordinakundea, eta bertan ere badago agenda jarraitzeko modua, koordinakundeak egiten dituen ekitaldietarako, baina baita ere elkarte ezberdinak egiten ditugun ekitaldia jarraitzeko, eta astelenero ere buletin bat bidaltzen du, munduz mundu, beraz nahi duenak ere izen ematea dauka bertan, voluntariotzak, lan eskaintzak, eta agenda eta egunerokotasuna jarraitzeko. Baita ere gogoratu, bonu hauek saretu zerako direla, Donostiako konsumo kontziente eta eraldatzailearen aldeko sarea, eta bertan sartzera ere gomendatzen dugu, ikusteko ze negozio edo elkarte dauden sare hortan, ze oso interesgarria iruditzen zait. Eta baita ere, agur bat Arkakusorentzat, Iruñerekin ere kointziditu genuen ikastaro batean, eta... Bai, jarri dumen txatean, Jon Mikel, eta... Gero konturatu naiz. Gaur guerdiko 12:20 gutxiago inguruan Arkakuso gainera gurekin izango dugu, beraz, berantzuteko aukerari izango duzu. Baina orain agurtu egin bartzaitugu, Jon Mikel Benito del Valle plazar bat izan da, eta jarraituko dugu harremanetan, eta elkarlanean zuen egitasmoak bultzatzea beti delako plazarra. Mila esker zuei, eta nahi duzuen erako. Eta jolastu, Eskerrik asko. Zertatik erdira, atzetik aurrera.
Eta bagoaz bixi gure amonaka agurtzera, gure arro gaude, eta apiriaren amaiera iristen ari den honetan, Kontxita Beiti eta Marimi Ugalde telefonaren bestaldean dazkagu, prest hemen borrokarako. Egunon bikote? Egunon. Egunon danori. Bueno, bixi egingo dugu bidea, ze pixka bat atzeratuta gabiltza, eta gero badakitzuekin gai guztiak jorratzea kosta egiten zaigula, baina apirilari errepaso ematen hasita eta aurrekoan pixka bat pendiente geratu zitzaigun, gai bati heldu barko diogu, gainera eguneratzen jarraitu den gai bat, eta da, Rosa Zarraren afera, haren familiak ere azken asteetan, egin ditelako adierazpenak, eta badago hor Kontxita, aipatu nahi zenuen zerbait. Bai, nik hori argitu nahi nun, aurreko egunean galditu ginen denborari gabe, baina gero izan dut aukera bera, abotzar eramaileakin, Dani Goñekin hitz egiteko, eta, esplikatu zian, bai, pozik daudela, baino batekin beti. Eta, orduan, gero berrian ere ikusi ditut, zenbait adierazpen familikoek eta egin dituztenak eta esaten du adibidez. Harrituta geratu ginen, orduan txosten eman zienean justiziako sailburuak, eta pentsatzen zuen, nolabaiteko esplikazio bat edo emango ziela. Ez ziren inungo azalpenik eman, eta alderantziz esan ziren, zuek esan nahi diguzutena entzuteko presnago. Beraiek espero zuten, eta joan ziren gainera ilusioakin, berarekin hitz egiteko eta berak 30 urte hauetan sentitu dutena azaltzeko. Ez duten posibilitate hori izan, baina horregatik bere alabak, bere artikuluan jartzen du, gazigozoa izan dela. Ez erabateko gozoa, hau jasotzea. Nola izango zan gozoa ere, amagabe, 30 urte horrela amagabe bizitzea, ez? Eta era hartan hiltzea, eta zerbait gehiago eskatzen zioten Jaurlaritzari. San Jose, San Jose agertu zan, San Jose ez dakit, justiziako sailburua uste dela, ez? Horreak eman ziren, baina beste gehiago, nik uste dut, zer kostatzen zaio ikusita gainera, txostena oso ondo omen dago, oso aztertuta omen dago, eta alde horretatik oso pozik daude. Baina noski, Eusko Jaurlaritzatik beste hitz goxo batzuk entzutea ere, nik uste dut merezitzutela, hainbeste urte pasandoran. Kontxita, Hori gure jendea da, eta gure jendea gure arteko historiak dira, eta Eusko Jaurlaritzakoak ere dira beste mundutik etorritako inoiz, eta inor, baizik eta denogea bat, ez? Euskal Herrian denogea bat, eta asko gertutasun hori nik eskatzen diot Eusko Jaurlaritzari. Gertutasun eskaera hori ere egingo dugu, San Jose ari bizan aipatzen Kontxitan, Maria Jesus San Jose, justizia eta giza eskubide sailburua, baina nolabait entzulea ere Rosa Zarraren aferan kokatzeko kontatu behar dugu, Marimi, Rosa Zarra duela 30 urte ertzaintzaren pelotakada batek tripan jota hiltzela, eta garai hartan, eta zuk gogoratuko duzu ziurrenik, Juan Maria Tutxak eta orokorrean segurtasun saiak esan zuten, gaixotasun baten ondorio ziltzela, eta 30 urtetan ez da itortzarik egin, eta hori orain iritsi da, eta uste dut, Marimi, familiak esan da bezala, ez gazigozoa, baina behintzat horrelako aitortza batek ematen duen pakearekin edo. Berantzako izango da, pakea mandiena, ezagutu dutela nola izan dan, baina 30 urte ondoren, ezagutu eta olako txosten ona egin, eta ez ezerre erantzunik ematea nola joan zan hori, bakarrik jakitea auzitegi aldetik, eta ezertxo ere, orduan zeuden jendea, agintariak eta oaingo agintariak, eta ez ezerre esatea familia horrei. Neri iruditzen zait oso mingarria izango dela beantza.
Naiz eta gozoa izan alde batera. Bai, zalantzarik gabe. Eta uste dut honek ere... Importantena jaso dute. Hori bai. Nik uste dut hori, eta nik uste dut denborarekin bestea, esan dute, eta ustu dute barrenak, nik uste dut, eta orduan, etorriko dan edo etorriko, nik uste dut hau, ja, konponduta bezala edo usten balin badute, segurasko konbenigarriagoa izango dala beraientzat batez ere. Bukatutzat ematea horrelako sufrimentua 30 urte hauetakoa. Eta, horrela bukatzen balin badute, ondo izango da. Baina, nik eskatzen dio dana da Eusko Jaurlaritzari. Eta momentu hortan zegonari, personak normalak dira, danak nik ezagutzen ditut. Eta ezagutu ditut aurrekoak danak. Eta eta orduan zer gertatzen da, askotan urte asko pasatzen balin badituzte politikan, nik uste dut realitatearen aldetik oso urrutik gelditzen dirala. Bai, eta uste dut hor etorkizunera begira ere, Kontxita eta Marimi, badagoela zerbait gure azken edo iragan gertukoan ere, nolabait zerpentsatu barko ligukena, eta da horrelako gaiak gertatzen direna eta Jaurlaritzak erantzun bat eman behar duenean, eta berdintzait izan Zaldibarren, ziurrenik segurtasun neurriak bermatu ez direlako Alberto Sololuze eta Joaquin Beltran hil zirenekoak, berdintzait izan Inigo Cabakas ertzainak hil zuenekoa, edo berdintzait azken hilabeteetan Realaren edo Atletiken edo bestelako futbol taldeen inguruan sortzen diren istiluetan pelotakarekin gertatzen direnak, ez? Uste dut, behartzen gaituela hausnarketa sakonago batera ertzainaren gehiegikeriaren inguruan. Beti ilunpean gelditzen dirala, ilunpean, ez dirala argitzen. Eta hori da, lastima. Eta familioei esan beharko dieu, baikorrak izateko, lortu dutena behantzako nik uste garrantzitsuena zena, eta behira, Kontxik esan du bezala, bukatutzat eman, eta... Bukatutzat eman, nik uste dut hori dala, eta azkenean, egia jakinda, eta hori da garrantzitsua. Hori da, horregatik. Baina, 30 urte hoiena ezin ia inorkendu. Eta, aurrera joan beharko dute, baina urteetan oso zenarrari berez, zenarrak 88 urte ditu. Orduan, noski, bere urteik onenak, alargun jarraitu behar izan du. Eta semea da bat, txikia oso gazteak ziren, eta, horri ala da, eta, ezin diegu buelta gehiago eman. Ezin da hori ekarri lehenokoa. Badute paper hori bere eskutan, eta paperarekin esaten dutenez oso ados daude eta pozik. Eta horri begiratu beharko zaitu. Eurek aurrera egin badute, guk ere aurrera egin beharko dugu, eta uste dute gaiarekin ere baduela alako lotura, nolabait armamentuaren giroan ere eztabaidatu beharko dugulako, edo armamentua laguntzeko Pedro Sánchezek egunotan alako hutsune informatiboa eta bide batez luto ofiziala aldarrikatu duten egun hauetan bideratu duelako dirutza armamentua laguntzeko. Eta uste dut hemen mugimendu antimilitaristetan eta urteak eta indarrak aitu dituzuenok horrelako notizia bat beti ere amorroz biziko duzuela. Amorratuta, baina no ez dakit barreneaino, gainera orain dela hilabete bat ez da izango artikulu bat idatzi nuen, eta horri buruz orokorrean armamentuan aurka, eta gaztei esaten nien, bilerak egiteko, eta beraiek ere erantzuteko, eta esateko zer nahi duten, eta nik, oindik begiratzen ikusten nunean, galdera batzuk kalean eta egiten dituztenean telebistan, eta mutil gazte batzuk esaten, ni joango nintzateke soldadu euskara behira, ezin nun soportatu, eta horrek eragin zidan artikuloa idaztea. Eta, pozik nago erantzunak ere izan ditu dalako. Eta, eta hori hor gertitzen da. Baina Pedro Sánchezek egin duena, hori barka ezina da. Osea, nik benetan utziko balu
dana barkatuko nioke, noski, horrelako ideia kaskarrak izatea, baina non beste hainoko dirua, eta gero gainera esanez, ez dula herriak beharko duen dirutik edo ezer hartuko, ez dula ezer hartuko ez dakite gure bizimoduan aldatuko dena, baina hortu nondik ateratzen du, bere kontu korrintetik, ala. Ja, venga. Noski, ja, nahikoa da, nondik aterako du ba. Pixka bat jarriko dio guk ere, kontxik, Bai, bueno, ni konturatzen bali zerbait. Parra egiten deu, baina zaparra egitekoa. Oso oso serioa da. Zergatik oraintxe, zerrengatik hasi ziran, gerra badator, ez dakit zer, ez pare prestatu behar dugu, parra egiten gendun eman zizkiguten aholkuangatik, eukizazio alako, eta, bueno, eta azkenean begira zer etorri dan. Industriak ere isten ari dira, hor bertan armamentuan fabrika jartzen ari dira, eta izango gera, nazio bat armatua ez dakit noaino, bueno, diru gastatu horta. Eta Euskal Herriak eskatu behar du inoiz baino gehiago indartsuagoa, askatasuna eta aparte otea, ja nahikoa da, Ja nahikoa da. Bai. Gazteak aizaizkigu erakusten eta eskerrak, oie, izango dira gure etorkizuna eta ber, zeo zer lortzen dantzetik. Bai, baino... Onbiste arma eta onbiste zeaki, ezin da. Aizue, gazteak aipatu dituzuela, badakit Berriozarren gaztelekuaren inguruan ere aritu nahi zen dutela, eta uste dute honek zubia mandigula. Bai, bueno, oso pozin nago, nik uste dut oso ikusi nituen gazte batzuk iristen Hernanira, handi bueltan, eta bueno, oiek oso pozik zetozen, eta gero, ez dakit, Iruñan egizan manifa bat, bilduk eta egizuten, gero manifa, ez dakit hauek jungo zien danak, ez zait piruitzen, ez dakite, eta gero beste batzuk Gernikan. Guarda fiskanten ondoren bakizu zegertatzen. Ez da hori bakarrik, nik uste dut ideologia aldetik. Nik ideologia gogoratzen zeratik nola komentatu gendun iruditu zitzaigula bi AJ zegoela ez dakit. Bai, Aitor Esteban eta Ortuzarren giro hartan. Bai. Aizu, nik orain, adibidez, gertaera honekin eta gainera gauzak sakabanatuta edo egin daituztenean batzuk Gernikan beste batzuk Iruñan, gero beste Berriozarrekoak ez dakit, joan ziren batean, edo beraiek. Eta orduan ere nik somatu dut, eta ez balin bada horrela, asko sobeto. Beste zatiketa bat edo. Bai, iruditzen zait. Zai guztitan daude zatiketak, Eta horre bai. Lehen oitxiago pasatzen ziran, eta oain bat denak azaltzen dira, eta laizterra azalduko dira. Ez dugu denborarik zatiketetan ibiltzeko. Marimi. Ez que denok elkartu behar deguta. Zatiketa badakigu zer dakarki. Dena ustea, dena apurtzea eta dena oina idute, gu ere ez elkartzea, beak da biltzan ezela kabitza, okerrago oraindik. Goiti da biltzan baino okerrago. Bai, gero aita santuari buruz ere hitz egin nahi genuke, baina jende asko esan du gauza asko, gehienak oso onak, eta guretzat ere ala iruditzen zaigu, aldaketa bat sortu dura behintzat izan. Aldaketaren bidea. Baina nik orain bukatzeko, etorriko zitzaigun bukatzeko denbora, Iñigo. Bai, baldakizu. Bueno, azken laupagos minutuetan zaudete baino gainera, badakit Arkakusok ere Aita Santoren inguruan hitz egin nahi zuela, beraz berare agurtuko dugu segituan, utzi da zuen segundu bat, behar bezala.
aklaratzen naizen, hemen badaukatetan nik Bai. zerbait entzuten ari naizena barne lineatik, eta ez dakit non daukadan, emaiazu segundutxo bat, bai, asmatuko dut, eta oraintxe Arkakuso agurtzeko moduan izango gara. Iruña Astiz Larunbe, egunon zuri ere? Egunon, zer moduz? Hemen ari zen Iruñe esaten gure txatean, onenak dia gure amonak, eta esan du, bueno, elkartu behar ditugu hemen, eta bide batez, Arkakuso gailera esan digu lehen, Rosa Zarraren alabarekin, Maiderrekin lan egiten duela, eta onena dela, Maider, beraz, dena lotuta hemen gure gaurko saioaren azken txampa honetan. Zepozik. Eta gero Arkakusokin etxegite alizatea, horre bada, nik ez urte osoa, urte dizugu. Bueno, nik bukatzeko gauza alai batekin bukatu nahi dut. Eta datorren hiruan, denok bekera, Pirritx, Porrotx eta Marimototzen, omenaldi, ederra, izatea. Merezi dutela, oso merezia. Oso merezia. Oiek bai egon dirala, minaren ondoan beti, non mina anaiek, eta sendatzeko minori. Eta bueno, ez dakit entzungo digutena da ez, baina maite zaituztet, zaituztegu, eta nik nola ez, neonen aldetikan ere, Dios bihotzez musu haundi bana. Eta ze alaia izango gean egun hortan, ze pozik ipiliko gara. Hoize. Aizue, mezu horrekin, alaitasun eta baikortasun mezu honekin agurtuko zaituztegu, eta esanez, hitzez eta kantuan, maite zaituztegula. Kontxita, Marimi, muixo undi bat, eta laizzer arte. Laizzer arte. Eta laizzer arte, bai. Agur. Haupa Euskal Herria askatuta. Gora. Haupa. Maite zaitu, pila, patata tortilla. Maite zaitu. Iruña Astiz Larunbe, patata tortilla tipularekin o gabe? Tipularekin beti, baina tipularekin ez badago, pues tipula gabere konformatzen naiz. Ezin ditu diskutatu, du ikusitakoa. Urrengo galera izango zen, arrautza guztiz egina edo ez? Edo pixkat dola egin gabea. Nirit patata tortillak tipularekin, baina oso ados nago zure erantzunarekin. Bueno, ez badago tipula gabe. Arrautzarekin antzeko gertatzen zait, nik nahiagola pixkate gehiegi egin gabe, baina mazakote xamar geratzen denean, eta ondo egin dagoenean ere, ona balin bada, ona da patata tortilla. Ez daukatola... Zagozea. Bai, ikararezko gozea. Ez que debekatuta egon beharko zan, 12 gutxitan tortilla aipatzea. Bai. Ni ados nago. Eta resakaren dako mazakotilloak oso onak dira. Unibertsitatean, behintzat, ala ziren. GKZ-tako, hau da, komunikazioko Leioako fakultateko kafetegiko tortilla mazakotero horiek, oso onak ziren resakaren dako. Egia da, nik beti kontatzen dut hau, eta ez dakit zer duen Iruñak, baina patata tortilla kafearekin uztartu alizatea, uste dut Euskal Herrian, soilik egin dezakezula behin nolabait eskubide hori Iruñan ematen dizutenean. Bai? Bai. Nik kafean zaitu gustatzen, orduan, nik freska garri. Nire kuadrillan, arraro alitzak, Tolosan ikusten duzuzuk, norbait, patata tortilla eta kafea batera hartzen, eta badirudi raroa dela, eta Iruñera iritsi nintzenean mundu guztiak hori oso normaltzatzuen, eta hantxe nintzen egiten. Ezin dut gozarekin. Ezin dut gehiago. Gorkak ere ezin du. Ezin dut. Mesedez, Arkakuso, hitz egin dezakegu gure erromatar imperioaz? Bai, eske, erabaki dugu dela gainera, eske da, erromatar imperioa, zera, erromako, nola esan zuen, niri gogoratu nazazue, como el pastor de Roma. Hori da. Eta zertaz itzengo dugu, bueno, albiste bat emango dizuet, ez bazarete enteratu, aita santua hilda. Zer? Nola? Cosa fai. Leheneko albistea. Berdoglio.
Osea, jo, eta hola enteratu behar gea, Ba, noski hartu garela arkakuso hil dela ez, barkatu. Franciscus Bergoglius hil egin dela, segulako matraka ematen ari dira gara edabideetan gai horrekin, eta Iruñe, uste dut zu ni bezain zaudela kontu honekin. Bai, eske nola ez naiz egongo, baldin bada beste hauteskunde batzuk bezalakoa. Osea, oraintxe bertan dagoen ikusmira komunikatibo, politiko eta soziala, fantasia bat da, eta ikustea nola ari diren dena montatzen, zer nolako mezuak bidaltzen diren, orain, klaro, nortzuk dira aita santua izan daitezken aukerak, eta bueno, ja, herrialde bakoitzean eta bertako edabideetan, pues, entzuten da bertakoen aldekoa, ez? Adibidez, pues, nik enekien eta atzo enteraturitzen badagoela Arreko kardenal bat. Bai, badago, bai, benetan. Eta itortzen dela, eta ematen dituela mezak. Galdetu, esan marko diogu, zagit pixet arre edoso egin dezatela gaiarekin. Uste dut lekaro zen ikasitakoa dela, horrelako zerbait, eta bai, badago, baina ez dauzka puntu asko, aita santu izateko. Ez. Baina, bueno, esken nork dauzka ere, azkenean hor interesa handiak daude, edo zein hauteskundeetan bezala, azkenean kontuan izan behar dugu, oraintxe bertan, hildena dela Vatikano herrialdeko burua, estatu burua. Bai. Eta horretaz gain, zer nolako boterea daukan bai erlijio aldetik, kultura aldetik, eta baita politikoki ere. YouTubeen bideo bat ikusi nuen, esaten zutela, duela mende asko, bazela printzipea. Osea, aita santua zela printzipea. Osea, zeukan estatus hori. Eta bueno, horrek erakusten du zer nolako boterea, ez? Daukan maila geopolitikoan. Eta gero ere, ja daude gauza intringulis oso interesgarriak, ze badaude orain, pues, hiletara, emakumeak normalean joan behar dute beltzez, bera bizitatzen, aita santua bizitatzen dutenean, baina badaude emakume jakin batzuk, bakarrik joan daitezkenak txuriz. Baina, bueno, orain hiletaren kasuan denak beltzez, baina emakume horiek eraman dezakete mantilla. Begira horienekin. Gero egon dazken ordutan moja bat protokolo hautsi duena. Ikusi duzu hori ez da, Iruñe? Bai, nola esaten zuen, zela oso laguna Francisco aita santuarena, eta gainera hurbiltzen da monja bat bizi dena karabana batean, zirkuan eta pixkat periferian dauden, ez, jendartearen normaltzat hartzen den periferia horretan gabiltzanon bidaide izan da, eta horretan ikuste dut Francisco aita santuari ere asko lagundu diola bazteroietara hurbiltzen, ez, berarekin elkartzen zituen pertsona transexualak, zirkoko mundua, osea, de hecho, aita santua eraman zuen zirkura. Begira zer, no? Egia da, eta bai, argazki baten agertzen da aita santua, sudur gorri batekin, eta, bueno, Leo Basi, bakizue Vatikanoa daukala Iglesia Patolikoa, eta berak aipatu du, guain arte izan dela, papa patolikoena, Francisco naiz, eta karo, nire buruan beti esaten, oain azten dira eztabaidatzen, ez, urrengo aita santua izango da konservadore edo progresista, ez, esatzen zu, ostra, hor barrun ez dakit zer ditzen diete. Konservadore eta zerri progresismoa, ez? Baina hor barrun, bai, igual Francisco izan dela, pixka eta aurreratua, ez. Bai, Genevieve Janingros izan da, bueno, aita santuaren, Francisco aita santuaren lagun hau, hostian, Romatik gertu bizi dena, eta bueno, esan dugu protokolo hautsi duela, baina gauzak ondo kontatuta, Iruñe, baimendu zaio nolabait protokolotik bertaratzea, urdinez jantzita, motxila sorbaldan, eta motxila urdina sorbaldan, eta pixate,
bueno, baita santu zenarekin zuen harreman pertsonal hortan, bestelako, ez da egite, jarraitzaile kristauak edo sartu aurretik, berari sartu uzten, urtzi diote sartzen. Titularra da protokola utzi duela, baina, bueno, protokola hausten utzi diote, nola baita esateko. Hori da, nik uste dut, hausten utzi diotela, ez dutela beste remediorik izan, ze irudiak niretzat nahiko ikusgarriak dira, ikustea albo batean ez, bera, eta bitartea nola pues, Elizako gizonak, ze hor ikusten ziren guztiak dira gizonak, joaten dira launaka eta segundu batzuz sabatiguatzen dira, egiten diote agur-agur eta badoaz. Eta bera hor dago bere dolua prozesatzen, azkenean bere laguna joan da. Osea, aita santua izan arren, bere laguna joan da. Bere laguna da, bai, hori da. Orduan hori. Iruditzen zait oso irudi interesgarria, gero ere komunikatiboki hola saltzeko, ze ikusten baldin badituzue, gonbidatzen zaituztet berriro irudiak berrikustera, momentu oro badu apaiz edo dena delako ezakitze kargu izango duten, sotanadun bat hor alboan kontrolatzen egongo balditz bezala. Baina irudiak egia esan ikusgarriak dira, netzator 50.000 pertsonak bisitatu dutela atzotik hil kapera, jende asko, nien itzake joango, baina ikusgarria iruditzen zait, han sortzen dena eta jarraitzen duten protokolo guztia, iruditzen zaidalako pelikuletako zerbait, Eta grazia asko egiten dit, lehen aipatu duzu Arkakuso, jendeak orain favorito eta zeta hitz egiten duenean, askok bakoitzak esaten duela bere herrialdekoa izango dela. Angels and Demons, Angeles y Demonios pelikulan, El Código da Vinciko bigarren pelikula edo, horretan badago estena bat grazia asko egiten didala, dela baita ere, aita santua hile eginda, eta orduan zai daude, urrengoa noiz aukeratzen duten, eta orduan daude kazetariak. Vatikanoan. Eta orduan, kamarak enfokatzen du kazetari bat, gero beste bat, gero beste bat, gero beste bat. Eta hitz egiten ari dira, eta orduan ikusten duzu, kazetari izatu batu harra esaten ari dela. Eta, bueno, hemen zai gaude, badakizue papeleta guztiak dituela Michigango, Joseph ez dakizainek, eta orduan paneatzen dute, eta hurrengoa da, frantsesez ari da, bueno, badakizue papeleta guztiak dituela, gomain ez dakizainek, dala, Parisko hartzapezfikoak enfokatzen dute beste bat, eta, bueno, badakizue hemen favoritoa dela, Espainiako ez dakizain, eta, karo, kazetari bakoitzak, denek bereien bertsioa kontatuz eta grazia asko egiten dituzten aurreko ondo irudikatzen du. Zabarain ere izen asko ari dira aipatzen, baina ez dakigu. Ez dakigu eta aurrengo astetik aurrera jakingo dugu, uste dut hileta eta astera edo horrela hasten direla ja kapera, Sixtotar kaperan giltzaperatzen. Giltzapetu da, interesgarria izango zen, gomendatzen dizuet Konklabe pelikula ikustea, alde batetik narratiboki, baina bereziki nola ekoiztuta dagoen, ze plano, ze kolore, soinua, argiztapena, ni pilo bat gustatu zitzaidan, baina aipatu behar dut, hori ja ikusiko dugu akaso datorren urtean, egingo diogu evoluzioaren jarraipen bat, baina badago gauza bat niri grazia handia egin zidana, izan zela, hiltzela jakin nuenean, sartu nintzen Twitterren bere kontua ikustera. Eta konturatu nintzen, erabiltzaile abildua Pontifex izaten jarraitzen baldin badu ere, oraintxe bertan aldatu diote irudia eta izena, eta orain dago apostolika sedes vacants. Osea, sede vacante dago ere Twitterreko kontua. Twitterren! Ze bitxia, Zeben protokoloan uneren batean pentsatuko zuten. Jo, hemen hau dena da super zaharkitua eta giltzapetuko ditugu etxe batean eta han egongo dira eta hau ezagit 1500 urtean egiten genuen bezala, baina norbaitek pentsatu du. Aizue, Twitter kontua ere giltzapetu beharko dugu. Beharko dugu ze ona.
Jo, eske ze modernoa da Eliza, da gauza bat. Bueno, hori ikusiko dugu, ze hautagaien artean ikuste dut dagoela nahiko estizio handia, osea, nabarmena, edo jarraitzea Francisco Aita Santuaren hildotik, eta adibidez, aipatu dugun Arreko kardenal hori ere bide horretakoa omen da, edo, Juan, beste muturrera, ez? Eta agian Trumpekin ere lerrokatzen diren kardenalak daude ere hautagai. Baina, bueno, Twitterrera bueltatuta, Aita Santuaren kontura bueltatuta, badago beste gauza bat egin zeana grazia handia, bale? Ez da en plan de jaja, bai egin zean, osea izan zen, ze kuriosoa, ze bitxia, ez patua izatea de justo Aita Santua hil zen, 21 Bai. Bueno. Barkatu Iruñez, hemen daukagu une, hola, zera, kosmiko bat, Gorka Santesana dio, mesedez aldatu gaia. Ui? Baina bueno. Baina bueno. Eta agindu hau? Bai. Historiko, Da, hemen gure entzulek ja, agintzen dute gu baino gehiago. Eta zergatia esan digu? Ez, así que zergatia azaldu bitartean, esango dizuet zer egin zean, grazia. Sartu nintzenean, kontuan ikusi nuen izena eta aldatua zutela, eta joan nintzen azkeneko txiora. Eta azkeneko txioa zen, 20 Apirilaren 20 aurreko egunean, eta esaten zuen. Horrela, pixkat, itzuliko dut irakurri ala, Kristo berpiztu da. Mezu honek, edo gertakari honek, existentziaren esanai osoa jasotzen du. Ez heriotzarako egina baizik eta bizitzarako. Osea, da nahiko bitxia, ez? Eta poetikoa nolabait esatearren, urrengo egunean, pues ja, Aita Santuak esatea agur. Bai. Egia esan, bai, ez dakit zer esan, itzea deutin hau zergakuso. Orain beldurra ematen dit, ni hiltzen naizen egunean nire azken txioa zein izango den, jendea sartzen balin bada begiratzea, orain zerbait txiokatzen dudan bakoitzean, pentsatuko dut, hau nire azken txioa balin bada, izan dadila, ez dakit, txio duin bat behintzat, ez? Galdera hona bai gure gure gonbidatuentzako, eta ze kuriosenik esango nukerak, igual Franciscori egiten badugu galdera hori, ez? Nola irudikatzen duzu zure hietatasea hori, igual esaten du, bida, justo azte santun igandean, txio bat jarriko nuk, ez dakiz zer, eta horrengo gunean egurre esan, ez? Bueno, berari norbaitek galdetu zionean nolakoa nahi duen bere hieta, ze hori bai idatzita utzi zuela, eta santzuela, bai ilkutxa, ez dakiz egurrarekin egindakoa, ez zuela nahi, normalen egiten direla, hiru ilkutxa bezala, ez dakiz bea bakarra, eta berak oso simple nahi zuela, ez dakizen bat eguneko dolua, baina oso murriztu egin nahi zuen pompositate hori, baina hori da norbaitek galdetu ziolako nahi zuait, nola irudikatzen duzun zure hieta, beraz, ez dakit. Galdera aproposa da, guk egiten dieguna gure gonbidatuei. Bai. Maite dut zuk laztantzea. Bai, pixkat konturatu nahi zian musika, hola, sakrarekin pixkat giroa iluntzen ari zitzaigula. Egia da, arbo part jartzeko aitzakia hona izan dela, asko gustatzen zaitan kompositorea da. Baina bai, igual ja nahikoa zen, eta ikusi dut azken egunetan kaleratu dutela Bilboko Orkesta Sinfonikoak, Amak taldeak, Fernando Velázquezen lanarekin, eta, bestelako egitasmoak horre uztartuta, trikifonik mix, hau, eta uste dut azken minutetarako erabat aproposa izango zaigula. Gorkak esan du niri jetan nahi edo musikari izatea inigo. Gorka, nahiko iu, zure jetarako Gorka nik ere urte batzuk izango ditut, ez dakit nola ibiliko baina, saiatuko naiz. Arkakuso, jungo zean maiatzak 3 galdetzen dio Gorkak Arkakusori. Nora joan baruzu maiatzaren 3 Arkakuso? Uzakit. Irrika eta Maiatzaren 10ean,
badugula Nafarroan Euskararen aldeko mobilizazioaz sorioneku ekimenak antolatuta, baina horretaz datorren astean. Mintzatuko nahi. Ui, bai, kontatu beharko diguzu. Jakin nahi dugu ze gertatu denarekin, ze agertu eta desagertu ere dena pixka pareko egin zen, igual, hype eta bluefitzak denak pixkat barean kokatu daitezke. Bluefitz, kristona bestitzarra daukagu, eta. Bestitzarra daukazue, erakutsiko diguzu. Baina, ojo, gauza bat, orain entzuten ari garena, ezakit tricky funk edo egongo diren al completo lakuntzan, baina bai egongo direnak izango dira Alaitz eta Maider atortxun. Bai, badakigu eta, ostras, boza latza eman digu egia esan, Bai. Ez que atortxun 100 talde. Gutxienez. Bai, gutxienez. Osea, 24 izan berri iragarri dituzte gaur, eske, claro. Eskale kantoian jarrita ipuñaren aria kontatzen dituena txampon baten truke. Artista mordoa eta nobeda de pila, badakit nahi zen webunean dagoeneko tendenak ikusgai daudela, eta, bueno, atortxu historiko baterako kartel historikoa. Esango izkizuet, 24 izen berriak zein diren? Esan. Venga. A ber, karreri hartuko dut. Anestesia zetak, delirium tremens, barniz, bizardunak, deskontrol, arkada social, reincidentes, kalekurdanka, kopzea, maiz, las niñas del corro, mirua, potato, nafarroa, mila ostondamabi, nasker, odei, odolkia, kordainetan, esbetlana, ontalko, Juancho Eskalari, larrut band, set, eskalariak, siberut, xutik eta zaunka. Nekatu naiz, baina zure abiedurarekin. Zure gana iristeko bidea. Arkakuso, agurtu egingo zaitugu, datorren astean izango dugu berriz ere elkarren berri, eta zuek entzuleak ere, doinu hauekin, amakek egindako, ura bere bidean egitasmoaren baitako trikifonic mixonekin, egingo ditugu azken 3 minutuak. Mai Gorostiaga Pozo, datorren ostegunean saiorik ez dugu izango? Egia, maiatzak bat, naiz etorriko. Maiatzaren 8 ikusiko du elkar. Plazer bat. Goiuri Zeizarandi, azu bihar goizera arte, 11:05 hemen. Entzuleok, plazer baduzu, hemen izango gara, orain, informazioaren txanda, naiz irratia baina ze kantu polita. Lau ilargi batek hainbeste zure begien bizti. Bagoaz eskerrik asko hori izategatik eta bihar arte, musuak. Lau ilargi batek hainbeste. Palaziorik ez izateak ez nauni bat ere kezkatzen. Zure maitasunan arrazoia zergatik ez didazu azaltzen. Bikote arteko relazioa urrez badezuzu gasetzen. Beste panpin bat bidea ezazu, maitasun hori ez nahi dut ulertzen. Zure begien diztirek nigan argitzen zuten. Eundala bilaki betek hainbeste. Zure begien diztirek nigan argitzen zuten. Eundala bilaki betek hainbeste. Zure begien diztirek nigan argitzen zuten. Eundala bilaki betek hainbeste. Zure begien diztirek nigan argitzen zuten.
Keep calm and bigarren kafea.